Jupiter. Aspaldiko garaietan, jainko asko omen zeuden. Bueno, orain bezala, ezta? Baina orduan bat zegoen, Jupiter. Eta Jupiter lasai asko zegoen, meretxean, bakizue Olimpon eta lasai ederrean. Halako batean, joaten zaizkio gizon batzuk. Halako sombreruekin, txaketa kruzatuak, urrezko gemeluak, Rolexak, urrezkoak, benetazkoak, eta Jupiterren gana joan, eta esan omen diote, ara, Jupiter, guk badakigu urreak aberastasunak ekartzen dituela. Eta aberastasunak zoriona. Zergatik ez dizkiguzu aberastasunak ematen. Eta Jupiterrek, ara, hemen ez ditugu ezertarako, zuentzat. Talaxe, gizon hauek aberastasunak eraman omen zituzten. Hori ikusita, beste gizon batzuk, fraileak, apaizak ote ziren, Jupiterren gana joan, eta, Jupiter, gu banaken eta honetan parte hartu nahi dugu. Bara, aberastasunak emanak ditut, beste zerbait nahi baduzue? Eta gure zazak gelditzen da, pazientzia, eta laxe, apaizek eta pazientzia eraman omen zuten. Hori ikusita, gainantzuko guztiak, bakizu arrantzaleak, baserritarren langilean, langabetuak, imigrantean, legalak, ilegalak, denak herri asamblea bat deitu zuten. Herri asamblea! Badakizue, nola den herri asamblea bat, ezta? Ez esatek txorakei utxak, ni txorakeiak eta izerrikalanta, jatakatako hau! Bueno, herri asamblea normal bat. Eta alaxe den artean erabaki zuten, Jupiterren gana joatea. Joan ziren, eta Jupiter, guk banak eta honetan parte hartu nahi dugu! Aberastasunak banatuak ditut, eta guretzazak gelditzen da orduan. Pazientzia, ez? Pazientzia eta apaizek eraman dute. Eta guretzar zer, kakazarra! Eta laxe, kakazarra eraman zuten. Eta ordutikan, horrela omen dago banatuta mundua. Sombrerua, txaketa kruzatuak, urrezko gemeluak eta alakuak dituztenak, aberastasunak dituzte. Eta bere denbora mateute, dirua eta kontatzen. Fraileek eta paisek eta pazientzia dute. Eta bere denbora mateute orduak eta kontatzen. Horregatik ordu betero, kanpandorrean, hemen gaude, ondo zaudete hor. Eta gainontzekoak, kaka kontatu ezin denez, historiak eta ipuinak asomatu omen zituzten zerbait kontatu ahal izateko. Orain kontua da, ea zuei, zein taldean tokatu zaizuen.